azken atala da hau. Hannah Montana bere letra baten esan da emon. You can change your hair and you can change your clothes. Ziurrune honetan ere moko pañuelo ipurdi azpian duela. Gero ere esango dugu beste gauza bat. Zer? Hasi behar gara, ghosting egiten dutenen izenak ematen. 4 pertsonak temporada hontan plantoi emoskue iritzi eman, baina epaitu gabe. 0 konfiantza unitate daukat, Bai? bazkaltzeko lekua zuk aukeratu behar duzunean. Deitzotzuten bakotxin, no molestarren daukezu. Eta WhatsApp aiatu ditu. Loka toka. Zelan za, urteko azken egun hontan, 2025 eingo da. Tentazioen irla. A ber, malen. Lekeitxoko irlan eingo da, pareja modun Albina eta Danel, eta tentadoritako bat desbelaukotzuet izango da Lako Funky. Chill mafiak esango du estula utziko. Zuengatik. 2 Zuengatik. 3 Osasuna. Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan zabez. Aixo aitzizita urteko atzen egun da. Zela zo? Oso, no. Guazen robotaren dantza egitera. Urteko azken atala da hau. Urteko azken atala hain arrakastatxua izan den atala urtea, hainbeste gauza lortu ditugun urtea, malen guretzako urte hau izan da inflexio puntu bat gure karreretan, gure profesioan. Literal, oza, urte hau izen da profesionalki zoragarrixe, profesionalki munduko onena, baina eske pertsonalki be, igual izen da nire bizitzako urte onena. Oza, hau da titularra, nire bizitzako urte onena. Zapo asko atera dituzu zure bizitzatik aurten? Bai. Bai. Ez, bueno, asko ez dakit. Baina pare bat igual bai. Eta orokorrin gauza, bueno, eske gauza on asko pasa batez. Ez date arrendanak. A ber, hasi, bueno, itxoin. Ze atal honetan hitz egingo dugu. Bai. Urtearen errepaso egingo dugu. Urte berriari begira jarriko gara. Importanteena, kolaboratzaile izango dugu hemen gurekin, Maria Blanco. Hori da. Eta Oiane, Mariak, zuk eta nik kanpaikadak egingo dit. Oianek egiten du horrela atzetik, ez dut? Oingun parkatu ingotzeu oianei, zelen etorriaten irizaten gaur ez, gaur pendiente gombina, ze bueno, arazo teknikotxu batzuk eukiguz, eta gaur aurten parkatute za oia, baina datorren urtin, amen, zeu egon goza. Zeu egon goza. Bueno, haitzi, bai, ondo ezazu, gaur rengogu 2024an errepaso bat, pixkat urtiai atza bota, eta behitxuen gogu aziratikona, ze piloa gauza aldatu akuz, niri neuri momentu ontan, behitzot aurreko urteko fetxa honetan malen, eta aurten fetxa honetan malen, eta esadot, ostra, eske, bi pertsona diferente, bueno, ez pertsoni bardinena, baina bi bizitza diferente, dan aldatu iate, dana oneruz, zorixontzuna, zuen albun. Bai, eta oso ondo. Eta urte barri xebe behitxingotzeu. Por cierto. Karo, hori esan behar dugu, ezer esan aurretik gure ingurura begiratuko dugu, eta daukago hemen kriston banketea, osea, vale, hasi ingo gara. Bide batez, matxak, gerorako, oso ondo. Garbitxute askariz? Ez. Vale, igual garbitxu ingauz gero. Vale, gero, bueno, nire eskezait importa. Gero, chorizo de león! Akortasarie... Leoiko chorizoa! Akortasarie junitzela asteburu pasa lagunekin leona? Bueno, ba, ikusi neban, chorizo semipikante de león, da zen neban. Benetan zabizak harrikau. Vale, probatuko dugu hemen zuzenean? Bai. Venga, ya probatuko dugu. Gero duko bor tortilla, txubetiko pastak, bai, venga, ba, proba ingo ya. A ver, semipikante, espero tesizeti, tanto, ez? Txerri txorizoa da? Txerriarena da? Suposatzot. No, suposatzot, hori jakin marko duzu erosia horretik. Chorizo. Ondo da. Nogiarekin, bueno. Gozu da, Leoiko chorizoa. Vale, gero, janaria hemen perfecto, oso ondo, eta gure lukak. Vale? Zu beti bezala, brilli, eta oso ondo. A ver, hau, barregarrixia berez. Hau soineku hau. Oinik usto zu 31ako jantziotela, baina hau, aurten, ipiniot karnabaletako. Oseske, honek erropok, erabilileikez bi mood diferentetako. Erabilileike disfrazaute juteko, eta erabilileike divinísima de la muerte juteko. Hau,
pavo real disfrazan azpitsi sartu neban, eta superondo kombinetazten lumakin eta hor sartu nintzen. 4 euros. Ai, sí, igual hau publika, igual hau Bueno, publika. gero pitido jarriko dugu eta Vale. listo. Bueno, hori, Gero Kariz. pitido jarriko dugu aurretik grabatu dugun atalean ez bagenitu esan. Berrogeta mille marka Pasa diferente gara, barik. Baina, bueno, bueno, bai. Bueno, ahí sí. Itxain, baina, no, itxoin. Matxa komentea juna, Itxoin, Zer? porque hazu zaizu. Zer? Look aldaketa! Claro. A ber, Kariz, betxo, esatzuet, aurtengo urtin itzako izen da, inflexio puntu bat. Esan dugu. Pilo bat aldaketa ukitxoaz, egiz esan, superrondo, pilo bat gauza lortutxoaz, oin arte lortu barik neukesenak, eta nahi nitxunek. Adibidez, profesionalki, beti nahi izote reportari mogun egon da urten, babana. Eta, superrondo, benetan zabizen, beti nahi izegu YouTubeen egon, eta, baga. Ez dakit, osea, bizitzako aspektuanetan superrondo, posigna, eta esagot behitxu. Urte hau kanon amaitzeko look aldaketa bat engot. Eta kastaina ipina. Batzuk esango zue ez tala igerte, bestatzuk esango zue moreni inauela, danetako iritzisek ongo di, baina, bueno, holan da asuntu, eta holan egotan nahi momentu urte batzuk, uli berreskuratu Venga, arte. ba. Nik egia songo dizut, espero nuen, gehiago, Bai. morenago, ilunago, notatzen da, Osa, igartzen da, morenago zaudela, ja ez zaude hain rubia, baina eske ematen du horrela daramazula bizitza osoan. Osea, benetan, ematen du, Bai, a ber, egixe da, kastaina ipina bai, baina metxa dukaz, metxa rubixo Bai. dukaz, esan nahi dut, mantentzon nire zentzixi, ja Bai. ez da rubio platino, lehen neuken bastante rubio, eta momentu hontan, ba, bueno, pixkati Tia. gintxo, baina, bueno. ja ez garatuin melodi beste Ja, tio. behin. A ber, konsideraulik hau rubio oscuro? Bai, nik uste baietz. Bai, nik uste sartzen da baietz. franja hortan, venga, ba, bale, ba, Tuin jarritzeko melodia izaten. ipatu ditugula, gonbidatu barko ditugu, Bai, gombidatu biko guz. Baina benetan, Bai, porque bai, beti bai, esaten bai. dugu, baina, bueno, beti esaten dugu ez, esan izan dugu, sekula, hasieran batez ere. Bueno, total, ordon, luk aldaketak bizitza barrixek arten dabe. Zu kaskotan probo izezu da bizitza barrixek arri izezu, ez? Bai. Ondo, eta Bai, funtzionetan dau. Osea, ez da zerbait sendagarri moduko bat. Osea, da, etapa itxi, etapa Hori da. hasi. Sin más. Hmm. Sin más, hile kolore desberdin izateak ez dizkizu arazoak soluzionatuko, Baina nisa Hannah Montana bere letra baten esan da emon, you can change your hair and you can change your clothes. Eta orduan, horrek TikToken, jentik erabiltzen dugu hori, esateko etapa barri bat. Bueno, Bai. anip erabiliko hori, esateko etapa barri bat. Karo, zein da gauzi, baino de kolor da? Orduan, horrek ze suposatzen dau, ba, labado batzukin garbitxuala juten doie. Hau azpiko rubixo itxate juten, niko naguarraz. Orduan, baino de kolor emoten egon bikona, Bueno, ba, X emon, bainu kolori. bainu kolori, emonen bikot, ba, tono hau mantendu Bai. izeteko, ze karo, niri izten junala, ba, tarda bengo dau. Bai, vale. Bueno. Itxiko dugu ja pelukeria klase hau. Hori da, hori da. Ze hau, bueno, aurreko pasaden urte honi begira jarri bar gara, eta gero urte berriari begiratu. Bai. Orduan, ja, entzularen galdera entzungo dugu, Vale. urteko azken entzularen galdera entzun. Ba, kasu honetan entzularen galdera entzungo dugu, Iñaki Rubioren eskutik. Ez zaitu zet ikusi, hemen nire galdera. Zure bizitzaren serie bat egingo balute, zein aktorek interpretatuko luke zure papera. Bale, osondo Iñaki Rubio, eskerrik asko, politxo. Iñaki maitia, maite zaitut eskerrik asko galdera bidaltzeagatik, oberen azara, eta podcast honek maite zaitu ere bai. Eta atala mairan erantzungo gu galderi. Ez dugu komentatu, Zer? bera mudean sartu dela ere, Bai, eta kanpaikaden giro hontan, bai. ikusi dugula hor boarekin, eta Mhm. tal, horregatik oso pretty, eta Vale. eta bere estiloan ere bai, zergatik Oso ez esan. Osondo, eskerrik asko Iñaki Rubio. Eta hau esan da, ja, Bai, aitzi zure urti zer? Bueno, hau igual. bai, komentatuko gero, dugu. gero. Ba, orduan, egiturarekin jarraituko dugu. Bale.
Dindandon, egu berrion. Badator Gabonetako Nafarroako Grintxa bere karroza gorritxoan. Karroza gorria baina ia oraindik erdilaran ja. Zurikatu batekin konfunditzen baduzu ere, bere izaera katutxo baten antzekoa da. Azarretzen bada, erpeka egin dezake, baina inor baino maitagarriagoa da benetan maite dituenekin. Osaniaz adibidez. Urte berriari bera bezalako pertsona gehiago eskatuko dizkiot maitasunak bakia eta bizitzari txispa ematen dakielako. Ez dakit zer gustatzen zaidan gehien bere malota hotxa, driven karpetak eta dokumentu super hiper mega ordenatuak egiteko mania, edo bere robot dantza. Nire bihotzeko azukreko eskorra, Gabonetako iragarketako polipoketa, fizikoki nire erdia, lankidea, laguna eta aizpa, bihotzean izugarrizko toki egindu naiz eta bere estoki askorik ez duen okupatzen, eta bera da, Aitziber Grados Muñoa! Vale, osea, pasazara sako, ez? Se va pasau. Como que gauza asko. Agobiatu naiz pixka bat. En plan, ni hori guztia naiz. Bai, cariño. Vale, pues orain tokatzen zaizu, baina ez hain polita. Vale, lasai. Claro, es que nik egin behar izan dituen beste lau gidoietako sarrerak ya está un poco cansada. Es que sarrerak normalin, bueno, aitzeki dazte. Vale, a ver. Ziur une honetan ere moko pañuelo ipurdi azpian duela. Es que son setas como la palma de su mano. Bai. Vale. Vale, entzulentzako moko pañuelo atera du ipurdi azpitik, vale? Increíble. Vale, eta ordulariak markatzen dituen 15 minutu hauetan, fijo uneren batean dagoeneko zerbait kantatu du dantzatzeaz batera. Bai. Vale, markina aipatu du eta oraingo honetan ere brilli-brillia ez du falta. Betikoa, 7 bat Espainietako mai gainean, bakoitza arrazoi konkretu batengatik aukeratua. Gidoiak Espainiak pintatzen dituen prezisio eta konstantzia berarekin osatuko balitu, hementxe izango genuke Pulitzer saria. Baina nahiago izaten du amamanetik bueltan gidoia urrengorako utzi. Naturala, freskoa, bakarretan bakarra, autentikoa, lehenengo ataleko bere aurkezpenean Euskal Herriko Xarpei eta urteko azken honetan look berriarekin, Euskal Herriko Ariane handia, Ariana Grande, Malena Altuna! Eskerrik asko Ariana Grande itzearen. Eta eskerrik asko bai alperde itzearen. Ez, dena da ironikoa, sarkastikoa. Bai, bakit. Bueno, nahi xegot igual Ariana Grande Xarpei emans baino, Vale, bueno, sin más, ama gauza bat. Es que ataldanetan errepikatzot, baina zeba gotena beti benetan zabizeko grabazio ideukon bakotxin super hiper mega azelerauta, tío. Bueno, es que kanpaikadak dira malen Bai. urteko azken Bai, atala dugu. Justifikaute da gaur, ez? Eta, claro, eta daukagu kriston txorizo hor parean. Bueno, aitzi, tortilli beukeu. Zuko ni estu zujan. Hau da, Bai. melon tortilli. Ah, vale, Jandut, osondo. jandut. Eta pasta beukeu, guztien oinarria. Melo, eskerrik asko tortillagatik eta hor pastak, eskerrik asko. Melo, eskerrik asko nire itxe da melo. Batzuk Bai, esango den, hor da, melo ba. Nor da melo. Aitzai, melo deitzotzet, ez izer gaitxik, baina, beran Bai. gotia, melo. Bueno, aitzi, ordun, sarreri einde. Hasikoa, pixkat urte irrepasotxo bat eitzen. Vale, hasiko gara pixka bat batzen gaituen honetaz, podcastaz. Nola igaro da podcasta, baina igual como oso laburrean, porque jendeari igual ez zaio hainbeste interesatzen. Hau da terapia guretzako. Gutzako itzela. A ber, Bai. nire esan aurten enkantautena. Bueno, beti egon izena enkantaute benetan zabizaz, baina egixe da, honepe, edozein, harreman, lan, eta bizitzi orokorrin edozein bizitzako gauzales, bere fase diferentik Bai. eukizitxule. Fase horretan egondi gora berak, eta momentu hortan, gora bera horretan, kurbian goiko partinga, nire ustez behintzet. Bai, nik uste dut, baietz, emozionalki ni ala sentitzen naiz. Nugu bai. Eta proiektua bera uste dut dagoela puntu itzel batean, nun ikusgarritasuna dugun, nun ondo egiten dugun lan, nun jendeari interesatzen zaion, eta jendeak ere hori esaten digu, edo maitasun hori ere heldu egiten zaigu. Osea, gu pozik gaude, pozik egiten dugu lan, gustatzen zaigu eta disfrutatzen dugu, eta jendeak hori igartzen du. Orduan, Bai. da un toma y daka super chulo. Bai, egiz esan, gainera, bueno, YouTubeko YouTubeen egoti, betianik eskatugun gauza bat izetiaz gain, YouTubek istozku ikusten zenbat jentek ikusi daben. Orduan, gutzako ebada YouTubeen bakarrik, claro. positibu, ikusti, por fin, egunero, bueno, astero, zenbat jentek ikusten daben, ze hori bada, a ber, vale, estos kuardure zenbat jentek ikusten daben, estos kuardure gitxen zuten bada, baina, a ber, Claro,
ardura zaigula. Claro. Esan nahi dut, edozein atal nahi txekitxe ikusi, bardin-bardine, Baina, hori ez baloreto digu guta importa. ondo da. Ostras, baina Baina eske, bizitzak ala ere, bai ardure da, ber. Bai ardure da. ala ere, visualizazioak baldin badira, 1000, ostia, niri 1000 pertsona hor gure bideoak ikusten egotea, Bai. harritzen dit benetan. Bai. 1000 pertsona dira. Da, Osea, 1000 izaten dik itxenin. Hombre, claramente, arduretzeko izango litzake 10 pertsonak ikusten badabe, kasu hortan, bale. Bai. Baina, bai. Bai, ezke egiz esan, gure entzulik oso fieladi, eta gero eta geisha kalintzierbe, esatozkue podcasta gaitxik, entzun da bela hau, komentari xukein, jo, eske, ez dakit, osea, danada impositibo. Bai, honetan oso zabizena. ondo. Gero ere esango dugu beste gauza bat. Zer, Eta hemen era aipatu dugu, hasi behar gara, ghosting egiten dutenen izenak ematen. supentze oso hori aldugu lehin, Bai, klaro, aldugula egin. baina gauza bat. Ghostinga, ez bakarrik ghostinga, baizik eta gero plantoia ematen digutenak. A ber, Porque Aitzi. zuk ez baduzu Gmail beten antzun nahi, ok, vale? Me va joder, baina vale, onartuko dugu. Baina Gmaila erantzun, telefonoa eman, WhatsAppetik hitz egin, entrevista lotu, geratu, eta astebetera, ezatozela esatea, mira, monta y pedalea, osea, benetan, Benetan. Hau ez da lehenengo aldixe pastakune askotan pasau izaku solako esperientzixak, baina, bueno, inoz estian maitzen. Osea, temporada hontan, ja bagoiez bigaren plantoiaz. Hirugarrena. Iru? Zein da iru? Ah. Bale, lau pertsonak temporada hontan plantoi emoskue. Egixea nik lau horretako bi konsidereto itxoazela. Batez be bat, konsidereto Zure lagunarena ez da. Ez, Osea, zure lagunarena ere da, bi plantoia. konsidereta itxoaz oso plantoiek eta horretako bat bentsantzate arpeia handixe izeti. Arpei handixe. Jangoikoan izenin. Handixe. Ni besteagatik. Bai, Bai. baina bertan egunine. Bertan Ja, egunin. ja. Osea, esan nahi dut, Ja. hori baino jebisa horik bertan ordun. Egozan pertsona bat, imaginau, ona etorteko ordute gixeukena iruretan, ba 3:05. Ia segun zen WhatsAppan nuntza. 3:05! 3:05 eta esaskun. Ez que urgentzix eta jomina. Sinestu zuezbek hori, seguk ez. Ez. Bueno, igual emergentzia zen barrabiak asako puztu zitzaizkiola, ze potro handia da hori, osea, ez da normala. Eta gero beste pertsona honek, ja bastante ezaguna dena, Ezaguna da, bai. oso ezaguna da, Oso ezaguna. Espainian ere oso ezaguna, Euskal Herrixen da Espainia. bai? Eske, datu gehiago emango nituzke. Aitzi ez. Ez gai izango txarrak. Ez da txarra izatea. Da, errealitatea kontatzea, eta eske, esango dizut, igual hau Zer? bada modua amenaza bat esateko, beitu, plantoia ematen badiguzu naita, porque hau ez da urgentzia bat, hau ez da ez. Osea, izan duzu boterea guri plantoia emateko, eta horrek rabia ematen dit. Ze, Vale. astebete falta denean, osea, ez da posible, tio. Gainera, ontara dedikatzen zara, eta badakizu, zer suposatzen duen honek, tio, duela 2 hilabete lotu genuela entrevista. Edo geixa. Ez daukazu agenda bat, es que no me lo creo. Beitxu, Osea, gauza bat ingogu. Amendik aurra, eta nik hau ia zer esatot, igual gaur jazte gustatu geixa emongo, ze ena sentitzen ondo, ez dakit zeba, baina ena sentitzen ondo, datuken moten, ze pertsona hori ezagunea eta igual identifikauleike, baina no, a ver, Amendik pues claro, aurra- identifikau leike, Bai. porque berak badakiz zer egin duen. amendik aurra 2025etik aurra benetan zabizen emititzen din atal danetan, egongo da parte bat, bueno, ez da egongo parte bat sexino bat, baina egongo da parte bat, izango dana salsa rosa, eta hone gauzok esan ingoguz. Salba nazazu. Salba nazazu. Ordun, ze pasauko da prensa rosa amen ja atatago ez. Bai. Kotillo dukule? Ba, kotillo kotetago ez. Kotilleuk, bai. Gostin izkuela? Ez atago ez. Bai. Eta ordun igual barira ez da pasauko. A ber, goztina egiterena, pues nik ulertzen dut, Osea, esan nahi dut. Ez, baina esan nahi dut. Baina plantoia- Bertan egunin kantzeletian adibidez hori prensa rosako atal baten datorren urtetik aurra, ja abizu emonda sartu leike. Ja. Eta muga egongo da, egunean bertan eta astebete lehenago. Vale? Vale, a ber, kaso batzu justifikaute daz. Astebete harina, sose grabai pastan batzu, olako ezer, bale. A ber, txakurraren aitzakia beti hor Ez, dago. txakurran... Medikuaren aitzakia ere beti hor dago. Bai. Esango dugu. Osea, de repente, Bertan egun inflamación de ganglios. A ver, Bertan egun interrepente, kolikos, oza, hori esan izkoene.
kolikoak, a ber. Kolikuk urgentzietan. De repente, 3:05. Bueno, hau drama utziko dugu. Vale, aipatu dugu laboralean. Bueno, profesionalki. Nik esango dut ere bai, podcastarekin oso ondo sentitu naizela. Zorionez, beste hainbat gauza probaltu ahal izan ditu dela, pues que si, bi bakarrizketa, que si, bueno, beste lekutxo batzuk, umorea tal, umoreari lotuta ere, primeranerako grabatu genuen saio bat, zakit oraindik zerbait esan dezakedan, baina bueno, aurten ikusiko dugu, eta ikusi nahi baduzu hortxe egongo da. Jende zoragarria ezagutu dugu, ere bai, uste dut, Josus, zenbat gonbidatu, bueno, denak kristonak, osea, oso ondo. Gero ere, orain pertsonalean sartuko gara igual, ez? Bai. A ber, eske pertsonalin, benetan zautzuet, nire kasun jebixe dala, oin dala urte bete, nire bizitzea oin. A ber, zesan nahi goten hori, hasta nire bizitze kontean, baina... Kontatu! Enoi hasta nire bizitze kontean, baina, bueno, ba, aldaketa nahiko handixek eukitxua zaurten, horrek aldaketa anok superpositibuk izen di, eta momentu hontan, bizina Donostin, egia da! Kastainu, Egia da! gaur aldatu dutela. Bueno, gaur. Atzo. Atzo, baina ez dakit hau... Gaurko atzo. Dauke, bier zoragarri bat ordura arte euki ez dutena, benetan zabizen YouTubeenga, daukaz lagun zoragarri batzuk, etxeko zoragarri batzuk, eta egiz esan, eski momentu hontan, sentitzena, gero etorriko da bebai huel bajadi, kaso hontan, goixen sentitzen zadenin, gero alako baten ja zapla. Edo ez. Baina, bueno, momentu hontan oso ondo. Bai. Nik esango dut, aurten urte importante bat izan dela, ze denetatik bizi izan dut, osea, eta batez ere Altsasura bueltatu nintzenetik, ze niretzako Altsasura bueltatzea bai izan da Bilboko etapa itxi, eta Altsasun beste berri bat hasi, oraindik ere hor herrian ez nuenean nire burua ondo kokatzen eta ondo sentitzen, eta bueltatu nintzenetik denetarik bizi dut. Osea, hasi eta ke pereza orain bueltatzea, zerotik hasi ezaki zer, baina pixkanaka eta urtea bukatzen ari den honekin batera, sentitzen naiz super ondo. Osea, bai, osea... Zelan, zenitzako imaginetana aldaketan dixe suposatu izen da bela, zelan biziz ezen duen bakit mudantzita hori rollo bat izezala, eta ziran igual horra buelta hobierra, baina zelan biziz ezen duen Bilbo lagati eta juti, horra. Listo, osea, Bilbo atzean utzi nuen eta benetan ez dut pentsatu, nire burua ez da bertara bueltatu, emozionalki ez naiz akordatzen, osea, listo, itxi nuen etapa eta ez diot, hola, berriro egin, osea, sin más. Egia da, Altsasu izan dela kontutxo hori, osea, Altsasura heldu eta aurpegiratu behar duzu zure egunerokotasuna. Eta diot, bertara heldu eta zaila, baina nago oraintxe puntu batean eta ja urtea bukatzen ari dela nagoela superarro, lortu izan dudanaz emozionalki Altsasuko bide honetan, ze hasi nintzen como pentsatzen, ez nahi sekula berriro Altsasun ondo sentituko, eta 3 hilabeteren ondoren edo 4 hilabeteren ondoren oso ondo sentitzen naiz. Claro, osea, super gustora nago, lasaitasun handiz ateratzen naiz kalera, gogoa daukat bertan egoteko, ez naiz beste inora joan nahi, ez dut beste inora joan nahi. Momentuz, igual datorren astean galdetzen didazu, eta... Kari. A ber, egiz esan niri etxaterraro itxen zugan. Osa, espero alneman, ze imaginetan itzen. Ze zautze zaituzu, bakitzelako zaren, eta bai, baukezu zure bilurrek eta zure inseguriadik, baina eske pertsona erretze isesa. Bueno, ez dakit. Bai. Amenatalin berez daukeu beste gozatxo bat komenteako, dala TikTokeko tren bat? Bai, duela hilabete edo, duela 2 aste edo oso modan egon zena. Bale, orduan, hori ingeu harinarin. Baina esan zein den. Bale, itxain. Bai. Euskeraz pentsan egona. Iritzia emango dugu, baina ez dugu epaituko. Holan deitzen da. Erderaz, opinamos, pero no juzgamos, igual ezaguna oingo atzue. Iritzia eman, baina epaitu gabe. Hori da, iritzia eman, baina epaitu gabe. Orduan, esango guz gauza batzuk, kasu hontan di gauzak igual, etxakus nagustedan, edo ez gauzenak ados, baina ezin da epaitxu. Bale, a ber, iritzia eman, baina epaitu gabe. Etxate guztetan, matxa kritiketozunin, hainbeste, eta jute zarenin, egua izan haitzen esaten, matxa, sobrevalorate etxate guztetan, eta gero, KitKat matxa gustabiatzu, matxako horrek no te creo. Arbolatxo gustabiatzuz, matxa gustau itxeatzu. Eres una falsa. Abenaz hartu zendune, eta gustau itxeatzu. Eres una falsa. No,
Egi Bai. puti. Ez, porque aitortu nizun gustatzen zaidala. Bai, baina gero... No, Baina no gero- juzgamos. No. Pues no juzgamos. Baina Pues gero publikoki luego ez hablamos esatozu. tú y yo. Vale. Luego hablamos. Vale. Luego hablamos. Zero konfiantza unitate daukat, Bai? bazkaltzeko lekua zuk aukeratu behar duzunean. Baina zero, Osea, zero. Aukeratzen dituzun leku guztiak, osea, vale, gluten fría oso ondo dago. Pero si la comida me sabe a cartón, pues no me apetece pagar 20 euros. O sea, Oiane, Bartzonan jagendun leku... se puede contestar. Vale. Bai, ez diote zer komentau. escuchamos, baina ez dugu epaituko. Vale. Oianek esan dau. Ezin da epaitu, ezin da erantzun. Vale, oso ondo. Ingo gu berba. Etxate guztetan, dau bakit justifikazio deukela esango zule, baina, bueno, momentu enten ezin da esan. Deitzotzuten bakotxin, no molestarren daukezu. Da WhatsAppa idatzi ditzu. Lo que toca. Bueno, nik WhatsAppera idazten dizut. Ezin da epaitu. Es que ezin da, oso Ezin da zaila da. Vale. Bueno, entzuleak irten daitezela gure defentsan. En plan, idaztea, bai, porque Malenek arrazoi du, porque tal, edo olako zerbait, vale? Vale. Vale. Hau esango dizut. Uste dut gustu musikal basikoa duzula. Vale. Ez dizu importa. Pues, osea, esan nahi dut, ez que zea basiku. Danetari guzteat, Komertziala nahizu esan? Ez. Bueno, Ez. ba, basiko duket, ba, bale. Bai? Bitxu, gauzat esango zuet. Ez da txarra, Osea, ez da txarra, Ez, ez, ez. Vale? Osea, ez da, en Ena plan... erantzuten, baina aitortuko zuet. Wrapped. Zeatera zaizu? Esatakuna, ba? Urteaten... Malakias, Bai. Merina Gris, Ez? Malakias, bai? A ver, sartu zuen. Lola Índigo, Ez? Igual esto espero, Igual... seguramente ez dut esperoko. Ez dakit buruz egiz esan, lehenengo Malakias fijo, urteaten beste bat Dober, Let Me Out Let me- entzutelako urte hontan igual 84.000 bider. Vale, hau ja ez da zuri buruz. Etxate guztetan orokorrin, pertsona bataz diskutitzotenin, eta diskusinoie amaitzen da benin, esaten, bueno, diferente pentsetugu, ez da pasetan. Da hori askotan pastate, ez, baina ez, bardin da, baina guazen elkar punto Ja. bat eltza oso, baina ez amaitxu diskusio izaten, bueno, diferente pentsetugu da. ja. Claro. Ze niri zimaz etxate gustan hori. Claro, osea, hori beste pertsonentzako bada modu bat, berak arrazoi parte bat Bai. eramaten duela. Bai, edo hortan nabaitzen da, listo. Claro, eta listo. Diskusio pasauk ez Claro, palitzerez. claro. Orduan hori etxate guztan. Vale, oso ados. Nik horrelako moduko beste bat daukat, eta da, uste dut, Hmm? anai arreben arteko argazkiak eta selfieak ateratzen direnean, edo dituzuenean, Bai. kontu handia izan behar dela argazki ateratzeko moduekin, poseekin. Osea, porque batzutan superraroa da, nola bi anai arreba diruditela pareja, eta oso raroa da. Osea, en plan... Bai, sin más. Beintxantzeate oso modan ipini dala esati, gabonak mierda bat dile. Eta nik ulertzot kasu askotan, vale, privilegia hau ez pasa, edo iguel, zutzako gabonak, ba, ez batzuz guztetan, ba, oso ondo beintxantzate, gabonak esti romantizau bier, baina ja beintxantzate moda badala esati, ai, gabonak, beintxate guztetan, mierda bada, ez dugu romantizauko, igual zu privilegio hau eza, baina igual beste batek ez teuk ez dakitzer, oso ondo beintxantzate, baina urte osun da holan. Osa, ez da bakari gabonetako egoera bat orduan. Ja. Hori. Vale, bideodeiak egiten ditudanean, aitortzen dut, handian dagoen pantalla nirea dela. Eta aitortzen dut nire ere etxate guztean bape kontzertu bat ajuten azenin, musikien zuta eta bailote ukeitxa, eta hasten dinin abeslarixek, eta respeto guztixas, baina kanta danak esplikitan segaitxik, zetako, kanta hu oso pertsonala, historia, no seke, a ver, gauzat, dantzan nahi, Sobrau. Venga, guazen. Astebete igaro dut dutxatu gabe, behin baino gehiagotan, horri ez, bueno, ez nioke guarra deituko, depresioa esango nuke. Vale, osea, depresioak gauza asko dauzka, baina, wow, osea, ez da beti, ez da hilabetero, esan nahi dut, gaizki egon naizenetan, lol. Listo. Vale. Bueno, ba, listo. Ya está. Bueltan, izango dugu gure munduko kolaboratzaile onena dela Maria Blanco. Maria White. Etorri. Come on.
baina zer ritmo itxuko horiek, venga ahí. Ema jo negurra. Vale. Bueno, ¡Woohoo! esan dugu Ja, bueno dara bat berean. Vale, hemen daukagu gure hilabete honetako kolaboratzailea munduko onena, urte bukaera honetan, urtea gurekin batera bukatzeko, Maria Blanco Mendizabal. Ongi etorri. Maritxu Ongi etorri. White zelan za urteko azken egun hontan. Eta azken atalontan hori zizun hori. Hori, eske, a ber, ez dakizan momentutan dazketen 29 urte eta ja pasada... Bizitza. 30 urteetan hijo da urrengo urtea. Wow. Ja, Eske ostras. oso azkar dijoa, Ja. dana, eno preparatuta, mesedez, lasaitu frenua bota, ez dakit zein da onorgoia, baina mesedez poliki, templeu. Templeu. Bueno, Maritxu. Ikusten dut oso guapa etorri zarela. Zingin izagotea hori zuzen. Zingin izagotea. Ja, eski ezagun eitxate, ez? Mozorrauta sentitzen, A ber, ez? nire usaino duke. Aurrek urteko 31 jantzen eban. Bai. Ez que nik, aurre gurtian enun parranda hain, da urtean ez dut uste 31, ez que ya nao en ese mood de vida. Bai. Bueno, behar bada Bueno. bi urte barru egongo zara super juergazale, osea, hemen Ja. batek daki. Espero eta ez, oza, eske oso parranda zalia izan naiz, da izaten jarraitzet, eta ber, liau badana beti izango liagoa, nik uste hori dana. Bai, zer Baina- uste? Bai, Baina- Eta lagunake, ba, azkatenake, ba, lagea. Vale, vale. Baina hain nire etapa baten, ba, bueno, azkenien, claro, ba, aldaketa asko, eta zan, ahotsa, osea, gu ahotsa zeitu inberte, no, pitxiz. Bai. Logopeda nahi Instrumentua. biltzen naiz, nahi logopedak esan zin, osea, lehenko gauzak kendu behar dituzu, parrandak. Baina parranda ere gure lana da, eh? Bai, bai. Osea, Bada. parranda gure Bai. Gaztea Bai. zan izan juti? Zei da juti? lana da. Lana. Ze guk Ostras. han bizitakoan gero hemen kontatu behar dugu. Osea, Ez guk que- edukia generatu Tarotista behar baten dugu. gana juti, lana izan. Osa, nik izan zen lagunei, tarotista baten gana noi eze, edukixea benetan zabitzen. Claro, Wow. Ez da ulertzen. claro. Wow, bueno. Bueno, total, Maritxu. Entzulei esango diegu ere bai, errealitatea Bai. hau dela, Bueno, bale? Ba. ni Kaltzak ipinitxua, nahi zen zuen gauko lozagalduko. Joder, tia. Bai, en Sin fin. más, transparencia, ¿vale? Transparencia. Bueno, Maritxu. Bai. Zure urtim. Nere urtia. Egia da urtia bukatzetela gustoa. Ondo. Arro. Oso arro nao, zein nahi zen, ze gauzein dituten, progresio eukitzen nahi naizena bizitzan. Oso autoexigentia gara gure beruak, Osa, pixkat hori ikasi berdet frenatzen. Markatu. Ezin izan dut aguantatu, markatu. Gero baita oso guai, aurten jogan apuntau naiz. Orain, osa, eske berdet. Gogorra izaititen, oso gogorra da, oso urdurila geanak jogan, gaina arnazketak, talasaion polik, baina bueno, hori ikasten nahi naiz, orduan posik. Baita urtia bukatzea, a ber, pixkat zapore gazi gozo batekin, oza, azkenia realidadia da, ba, gauzak batzutan politak izatea, beste batzutan zatarrak, proiektu oso polit baten parte izan nintzen, nire ametxetako proiektu baten parte, baina nula pentsauko ez, bakarrizketak ate asko iriki dizkiate. Eta bueno, ba, proiektu zoragarri bat, ba, casting bat pasatzezu, kolaborazio polit bat, eta bueno, ba, bertan bera gelditu zen, osea, horretebek eta parte hartza, bueno, hartu bertzen erabakiak zian azkenian, ez da, ez dakit, bada uste bakizuen zerratik Bai, egin bai, nahi bai. Jendeak nik uste ere jakingo duela. Bai. Bai, Eta gero ere bai, osea, batek daki etorkizun batean Ja, baina jarraipen azkenean- eduki igual. osea, ez Ja, dakigu. baina nik uste dut azkenian gauzak, ez, ni no soy muy partidaria de segundas partes, esan aet. Osea, zuk aziran dakasun gogori, ilusio hori, osea, azkenian gero ja daude gauza batzuk, jo, nik atzo bakarrizketa bat eukin unian, oain bakarrizketak iten nahi naiz, eta egia da, ondik ane gauza batzuk pixkat. Jo, ez eskizan. Zer. Ez, jo, ba, igual ikutu, bueno, Kari. ikutu ita izue, eta Bai. imarituzu gauza asko, pentsau, planteau, eta ezin dezu, ostra, ni atzo, jo, oso sensible atzo bakarrizketuk egin una gurainen, nere, bueno, Ah. espaldiko txarrenetako bat, por Bai. cierto. Seguro super Eta- ondo juzala da Ez, nentzako. ez, baino, Joan alintzen ikustera, dia tia. gauza batzuk pixak gero geratze zehala, wow. Claro, zuk bide bat, imagino, zuk bidea aitzien hasi dezu, eta erbente aitzi, ba, aitzi desagertu itea mapatik, aitzi enteratzezea gauza batzuk, esatezula, wow,
Osea, zuk dolu hori aurrean nola egin. Bai. Bai. Gero hemendikan, Gutxien espero duzunean edo para nada Bai. ezenuenean espero. Bai, hemendikan, holako por cierto, movidas. Zako eskertu importanti nahet. zenan pertsona baten Bai. figuri jausti derrepente. Bai. ez? Bai, eta asko maite, bai, asko bizi, hemendikan eskerrak eban nahi dizkiot, zain ondoko irati psikologa maitxiai, porque pila bat ontzait idazten eta oso gainean, eta, bueno, honena da, baina, bueno, alde hortatik, penita horrekin, ez? Ezkinian, nire bizitzak eman ditu buelta asko, da inun, baina espero adibidez, olako programa batein kolaboratzen, esatezula, ze hostia egiten nik hemen nola jauna izonta, horta jauna merezi detelako, lan asko indetelako, da jendi ez da derrepente toki batzuta Hombre, jatzen. claro. Ui, Bueno, honek hemen. bueno, baten bat, Ja, baten- entxufismoaren Bai, emaitza dena, también, baina, hostia, ni bezalako jendiak, inberri izan ditugula lan asko, eta lan asko baino gehiago. Osea, porque diru alin bakazu gozak errexo dia bizitza ontan, si es una puta pobre rata, como la menda. Pobre Ba, rata, madre bai, mía. a El ver. como completo. Osa, dare zineteuki, eta xoxak, bueno. Gaina azken ere gan inbertitzen, gero, urtia bukatzet, Bai. A ver. A ver. tamborra jarriko ditugu. Maite minuta, hori bak. Bueno, hori, dergaran enpadrona una, Maitasunak eraman da, edo? Bai, a ber, maitasunak, alkiler majo badakau, Ah, bai, toki eh? majo jator, bai, zestuan nahiko gaizki Gauza da. bat, Bergara moduko errezartar bat ajuza, parkatu, Ez que, muy barkatu. heavy, zestu bezalako herri batetik bergara moitu. Bergara. Bergara joan zara. Bergara da. A ber, bergara egia da, super harrituta nahola, oso herri divertidoa da. Egia da. Bai. Bai, osea, Bergara kua. nire bikotian lagunak oso jende jatorra da. Seguro bai, eta ber, bromi daudana, Ez, baina, Ez da broma. Bergara tiene un ambiente, tiene un poteo... Zer iso. Kartzela zarra, me flipa. Kontuz bergarako pote ondagoen jentiaz, Kontuz. Opa! Ostra, que es esto? Kontuz. Bueno, baina oso gustoa. Egia da baitare, super maite minduta, en plan rollo, kriston zorion txu, eta ja, batea, bueno, inertziak eman digu batea bizitzea. Ke guai. Eskontza, próximamente eskontza. Ai, ama Maria, inviteuko gaitxuzu ez da. Eraman ditzakegu arrak. A ver. Egin dezakegu podcast bat zuzenean, Maria. Ai, kristona izango za. Mitiko Maria Pombok esklusibi olai, Mariak esklusibi benetan zabiz. Claro. Eta zuzenin. Egia da moske, bueno, a ver, zeni, bueno, ez que está lokana hola, ni oso pertsona impulsiba naiz eta oso Bai. pepapo. Vale. Pepapo, hori nahiko zer da. azkarrez, oso zean naizela, Bai, pepata. bine esan nahiot, hori zer da, bodi datorrela. Ez, Ah, ez, behak vale. esan ziren, en plan, a ver, Maria, flipau eta lezuni gutxi goazta, oza, zemat junbertzea eskontzeko, zemat demora junbertzea gauzak. Brekaria, ber, gauzatxu bat. Ez que- Hankalurrin, hankalurrin, Maritxu. Bueno, depende, bakoitzak bizitzen du bere Nik ez intensidadean, Bai, eta... bai, baina esan nahiot, igual ez da oso idea ona hilebete Igual. daro izun pertsona bat eskontzen. A ver, igual. Baina galdera, osea, importantea da, zera, Broma ezkontzaren formatua, helburua, zein da? Porque ezkontza bat izan daiteke bakarrik festa bat egitea, zuen Ba. maitasuna ospatzeko, Ez, baina ezkontza, maitasuna ezkontza da. dagoneko badago, Eskontza, bide legaletik eitzen dan prozesu zerixo bada, edo ez. A ver, Eskontza eitzen batzezu bai, bestelan da, A ver, edo zein ospakizun. nik Ez, nahez- ez. Ezkontza ere deitzen altzaio horri, nik ez? nahi nire Ezkontza egua como tal? onditzeko beste espazioa. Claro. Nire festan ere. Baina, bueno, hori egia da hori aurra beira, oza, esan dut bezala xoxak ez dira geri. Temporia sabizago outfite pentsetako, Que igual no te invita. Bai, invitauko gaitxu, ez da, Maritxu. Baitze, dakat, hori ere que es un coñazo, a quién Claro. invitas, a quién no, sea, baina, bueno, Gu bai. hori hondikan, principioz hori, zorion txuta pozik, porque nenas, de verdad, gogorarazte izuet, neska mutil, jende zoragarria dago, que no os engañan, jende zoragarria dago, gutxi, hori ere gila, eta honenak hartuta gaude batzuk. Bai. Ni bezala. Eta gero ere bai, hemendik mezutxo bat, osea, jende zoragarriarekin egon zaitezke, baina jende zoragarri horrek ere utxegin diezazuke. Bai. Diezazuke? Eta jente zoragarria topau Ua. zeinke, baina jente zoragarri hori igual ez da bere momentu honenin eta ez eze momentu Hori da, horrekin hori da. alkarazoteko. Bai. Hori bebatzuan pasean da. Claro. Bueno, momentuk eta momentu da. Totalmente. Eta nahi dut urren urtian, inberdet, ez dakit nola eta ze, baina nire bakarrizketa, ordubeteko bakarrizketa show bat, inberdet. Vale. Sorry, Zeure proposito... propixu. Bai. Zela. Bai. Eta zer gehiago, gero, bueno, gauzatxo batzuk dazka, baina gehiago ez dut izango, porque igual megafaiz, orduan ez gafatzeko gauza. Malde ojo Ez. daukeu. Malde ojo daukeu. Ja, Orduan gauzak ez gafatzeko gauza gehiago ez ditut izango. Vale, pitxin. Listo. Eta posi biziko naiz, eta
Horrela segukoet. Oso Vale, ondo. pitxin. Eta guk beste aldetik ikusiko dugu. Claro, Begira baietz. egongo gara, Eta bale? guk txalotu ingo zaitxu. Hori da. Hori da. Bueno, guztia bergararenak enduta, bale? Hori da. Bergarako poteora, goza esangotzet, bergarako poteora ez jun. A ver, pero ¿qué le pasa? No sé qué la pasa. Zer diogu? Zer diozu? Bale, buelta hauga, eta hau da... Zer diogu? Zer diozu? Osondo. Dantzitan aduke. Eta atal hontan, urtea amaitzen duen, urteko atzenengo atalin, urtea amaitzen duen hontan, komentaukoz. Datorren urteko predikzinek, hau da, 2025 gure ustez pasauko dana, eta gauza gitxisto idatzi, gehi, gero kanpaikadak ingo guz. Hementxe, Zuzenean. Beneten zabizeko kanpaikadak, kasu hontan Maria Blancorekin batera, zementxe geratu da bere kolaborazioaren ostean, eta hasi egingo gara, 2025ko predikzioekin. Hemen edo zer dago, bale? edo ze. Errealak izan daitezkeenak, eta igual apur bat, que dices tú, a ver, pues chica, ez. Baina, bueno, betetan badei, ojo, sí, igual bidente mogu jungo ba. Gero jarriko ditugu hor Instagrameko post batean, datorren urtean ikusteko ia baten bat bete den. Vale. Vale? Vale, etzi, hasi. Ui, vale. Jungo bat eta predikzinek etxan, ez dugu komentauko. Vale. Beste lan hau asko lozetuko da. Vale. Beitu, hemen sekula izan dugu adarren inguruan, Bai, eta bar, vale? Gure tema favoritu. Bai, gure tema favoritu, literal. Literal. Vale, ez dakit zergatik izango ote den. Ni idea. Baina, badago Euskal Herrian adar jartzaile mitiko bat, Bai? ez guretzako bakarrik, Bai? ze jende askok ere badaki adar jartzailea dela. Nik ez hau zein dan. Bai, Vale. bai, Orduan bakitzen jo. zuk ere bai. Ez que ez dakit, Vale, igual vale, atik vale, ere, vale, ni vale, badakit, baina vale. jo... Tranquil, gero komentauko, vale. Eta predikzioa da, aurten agerian utziko dutela pertsona hau. Osea, Vale. jakingo da pertsona honek adarrak jartzen dituela. Egiz esan neupe pentsot, bide motxagatzako laseia jente asko da bilenteretan. Hortxe. Vale. Urrengu. Urrengu, 2025 eingo da. Euskal komunikabideetan, ez dakigu ondino nun, ez da zetan ETB izen, Tentazioen irla. A ver, Malen. Ojalá. Lekeitxoko irlan eingo da, bertan, eta pareja modun, parejetako bat, esango zuet izango dile, Albina eta Danel, eta tentadoritako bat desbelauko zuet, izango da, Flaco Fonki. Vale. Esango da bere aurkezpenin. Kaixo, flakito naiz, eta nire barruko Fonki erakustera nator. Ezagutu naiz? Buah, zertaz akordatu naizen. Flaco musu bat, que es más majo. Durangoko azokan aspaldila Oianek eta biok ikusi genuen Flaco Fonki hor. Eta Oianek, de repente, ai, aitzi, mira, ahí está, ¿cómo era? Skinny. Ah, mira, aitzi, ahí está, Skinny Flaco. ¿Cómo que Skinny Flaco? Dani, Flaco Fonki. ¡Ay, bai! Skinny Flaco. Perfecto. Ai, ba, Bueno, horren Skinny ezagutu Flaco deten pertsona, me ha parecido maravilloso mutillo hori, Jatorra Bai, da, oso eh? majo moten dago, Eta kriston, bueno, intzun sex, buf. Nahi irabaziz, bai, zoragarria da. Vibra honak sortzostez. Gonbidatu barko dugu ona podcastera. Bai, osea, bai. kriston tipo interesantia, kriston tipo inteligentia, eta daka, bai, oso tipo... Nik ikusto tentadore mogun, Bai. Nik Ja, ikustot. Baina, bueno. Vale, Meri, predikzio bat. A ber, esai guztu. Predikzio bat, a ber, pentsatzen nahi nintzen, 2025ko kanpaikadak, Bai? bi neska txikik emango ditu, Jo ordua jatuko zaiolako. Urren urteko 2025ko kanpaikada zuek emango ditu. Ah, bineska txiki, ari nintzen pentsatzen. A ber, Hau notu gureak, haitzi Eta- predikzio baten ikusiot. Eta igual, Iban Garzia ere igual unikuko zitzaizuen, ez dakitze pintauko zuen, baina bueno. Bueno, igual, Hemen ikitxita Afrika bibanekin. plantoia ematen die. Hortxe puñita. Vale, honekin kanpaikadekin lotuta. Gauza bat jarri nuen. Ez bada desagertzen, Makusin kanpaikadak aurkeztuko ditugu. Makusin, Ete berez digutelekoa. Igual Makusi. Bezkorena da, gu Afrika bibanaz, hori irakurriotez? Afrika biban? Nik ez dut jarri. 2025an,
Ana Rosa Quintanak telebista utziko du edo bota ingo dute. Aia. Bada garaia. Bada garaia, noiz bait ezagun guda hori galedo irabaz. Bale, urengu. Ua. Bale. 2025 beste pandemia mundial bat etorriko da, Malen. eta itxain. Oengun araue ez da izango bakotxa beran etxingatzi. Ipiniko dabe araue dala. Herritxar danak herriko polideportibun lo, eitxi eta konfinetu. Menua puteria, markina bada. Herri danetan pasauko da hori, Euskal Herri. Herri danetan, vale? Eta herri horrek polikiroldegia ez badu, frontoia, hotza, igual. Alboko herrikora. Puterio. Kolindante. Kolindante. Vale. Vale, nik jarri dut, Zumarraga eta Urretxu bat izatera pasako dela. Vale. Herri bakarra izatera pasako da, vale? Bueno, ezakinarentzat hor ondoan daude, eta beti egon dira hor, Wow. ibai batekin batek separatzen dituela, ezakit zer. Bueno, Bale, bat auguri buruz da, ojo, gaztea sarixetan pasauko dan kotillo fuertiena, 2025, kotillo hortan gue ongoa, eta protagonistak izango. Ez dakit ze pasauko dan. Baina hori eltzeate, predikzio. hori heltzeate, Bai. vale. Hora Wow. magikun ikustot. Wow. Vale. Vale. Desaritan, bai, eske ni naiz enteratzen, ni eta naiz pli papa, aiat ni danantxan, eta no me... Bueno, baina... Zentrau inberdete egia, Ez dakigu tio. ze pasauko dan. Ez. Krisan espia txarra naiz, sin más. Topo bat izan behar duzu festa guztietan. Ez que Topo jute bat. gero anago itekin juta naiz, tani baino kerro billo baina dos, patat pa un banko. 2025an, tron, Chill Mafiak esango du estula utziko. Eta Ingo agurra, se van a lucrar eta jarraitu, ingo dute. Es que yo lo veo. O sea, Eliak harrituko, etxe harrituko. La nuestra guay onda, venga. Seguingo deu, venga, vale. Ojo, Ojo. A ver, familia disfuntzionala da, osea... Es que oso nahi, ai. Ja, baina gero flako fonkik adibes tentazioen irla duke orduan. Ez dakiz zelan konpakera peluke. Ja, claro. Ja. Bueno, sin más. A ver, Vale. aitzin, urrengu. Urrengu, GKS-ek estatu kolpea emango du Bai. J. Martinaren kontzertu bat eta gero. Vale? Osea, egongo da momentu bat, ez dakegu topagune sozialistan izango den, sin ser nosotros nada de eso, baina bat esango De dut. repente entzungo da, maiaren bueltan, familia bat, eta listo. Eta estatu kolpea. Vale. Estatu kolpea. Asko ziren, baina ez du. Baina, J. Martinakin oso obsesionautan ere Spotify ukiko banu izango... Gu ere bai, oso obsesionatuta egon gara. Batez be J. Martina malakia zekin. Barkau, Batez ni ere oindala bere gutxi entera managerarekin. naiz. Oindala gutxi entera naiz aizpadiala, Bai. Osea, ze momentutan. Ja, jode, kari, Hola. itxuri euki, Ke ba, bate. Gutxi. Banitzako bai. Ez toki, baina Gutxi, makina batzuk. Bale, urrengo Bai. zangot, eta guztot hau predikzio fuertiena dela. Adi, 2025 Telmo Idigorazek, betizuko Telmo Idigorazek, idatziko dau benetan zabiza, gonbidatu izan nahi duela, esate. Musika talde bat sortuko da, deituko dena Sonia eta Angel. Eta itxain, euren lehenengo kanti izango da, fondo. Izan da, fondo. Vale. Sonia eta Angel, o sea, da Sonia Angel, baina Bai. mezcla bat entre Sonia y Selena eta Angel dual, sin más. Ez dauka zentzurik, baina Ez, grazia ez, genio ez, nire bueno, Bueno, sin más, jarraitzuko gu musika munduaz, eta Benito Lertxundik gira mundiala ingo dau, lehenengo herrixo izango da, Sevilla. Eta hor, Sevillana batzukin, gira mundiala ingo dau. Benito Lertxundik, nere herriko neskatxa maite. Nere herriko. Guk ez da guain ondo kantutan. Ezin Vale. dut gehiago. Predikzio bezala nik esango dut, urren urtian, Zurine Hidalgon retiro batea, juteko aukera asko dazkatela. Baina gori igual konturatuko naiz pobria naizela eta ezin goetela jun, Ze Bueno. dozeinak ezin du permitiu. Que te Baina ojo, invite. ojo. Kolabo, esan. Alakotan, mensaje directo. Kolabo. Oye, Zuri. Oye, Zuri, Zuri. que quiero vacaciones. Ikidatzen notzen behin, Zein guriko itzen? adean interestako. Baina, Bai? oso bai. Txin, Ikusi txin, genuen bat Ibiza, txin, txin. apunto ginen hartzeko, baina gero Serio? bierra geunken tal, bai, etxakun ondo etorten. Belako taldearen amaiera izango da. Bai? Pena handiz, bale? Pena handiz, baina predikzio hori, bai?
Bale, urengu, Amaiak eta Leirek musika talde berri bat egingo dute. La orejita. La orejita. Edo belarritxoa. Ai, ama. Eta listo. Vale, Jokin Altuna eta Elordi pelotariek pisukideak ez direla aitortu beharko dute publikoki. Ze ja 3. urtea da esaten dietela, baina pisukideak zarete ez? Eta, karo, ez broma da. Vale? Ainhoa Arroita, Gran Hermanora jungo da. Eta Platon defenditzeko ni erungo nau. Bai? What? Ezakizema esan dizudan, bai? Ainhoa Bitori pegatzen dio gehiago. Ainhoa Arroita, Gran Hermanora jungo da, ez. Eta Platora defenditza erungo dau, Bernardo Atxaga. Perfecto, oso ondo. Vale, Bizkaiako eskolaren batean, ez naiz atrebitu esatera zeinetan, egongo da elikagai intoxikazio masibo bat. Ez da inorrilko, osea ez da oso graba izango, baina gertatuko da, hau, bale? Bale, eta Euskal Bertsolaritzan kriston giroa egongo da, ze derrepente, erabakiko dabe, 3 astetan, jarra isen, inglesez kanteti bakar. Ze gaitxik, ez dakit, molan ipiniko dabe, derrepente aldaketa bat, eta bakarrik izango da 3 asteko ezaugarri bat. Vale, perfecto. Apuntatuko naiz horretara. Vale. Alex Ubago izendatuko dute ETV2eko saio bateko aurkezle. Bueno, Kariz, heldu da momentu. Urteko azkenengo atala, eta urteko momento onena despeditzeko zuekin, Kariz. Vale, itxiko dut hau, gertatu daitekeenaren gatik. Huizan ipintxa kampanak mobilin, referentzia mogun hartzeko. Urteroko bideo berdina. Jerai Diaz eta Ainhoa Etxebarria, ez da? Ez, Aitziber Garmendia. Aitziber Garmendia, bai. Creo. Kanpaikadak. Kanpaikadak ETV. 2022 uste dut direla. Hasi ginen urtea, uste dut? Uste dut baietz. Wow. Vale. Nik arazotxo bat izaten dut matxekin, ze beti bukatzen dutola haua bete-bete eta itola riaia. Hau txikia dakazu. Aitzi ez topetan? Oso txikia. Nik hauan edozein ezin dut sartu. Edozein ezin dut sartu. Vale, eskerik hau handia. Nik hau handia zeganat. Zuk edozein eta edo nola. Bai. Yesan. Gure Mr. Pagadi duko bamen. Ezer esan baino lehen, neskak, eskerrik asko urte honengatik, maite zaituzte. Neupe bai, adora utxe zaitxuet, Kariz, benetan. Infinito. Zora garri joango zaizue urte hau ere bai. Zeuei be bai. Eta onena opa dizuet, eta onena opa dut oroar, saio honetan. Eta onena pasetakune, alkarraz ospatuko, alkarraz egoa, beste urte betez. Beste urte betez, bai. Oiane, zuregatik ere, Oiane, eskerrik asko neskak beti, emate unian bizitza jende eskasa da hola, teatza jazu bezalako bi pertsona, esatezuna, eta oian etxi, otzion daun hori, esatezula, jende zoragarria da munduen, que no se engañen. Maritxu berdina zugatik. Bai, placer bada, holako espasillo seguru eta... Y está rodeada de tanta belleza, nena. Amor, ¿qué vas a decir? Amor. Ez exageratua. O sea, ez exageratua. Mitiko aitzi, jundan 3 astetik ona. Amor. Ez exageratua. O sea, es que terrible. Aitzi, txaiez, lasan? Hola. Baino... Bai, inberdeun eskak, gauza bat, uren urtean parranda bat pendiente dakau, ez daula baineko intze ditzan. Super pendiente, bai. Vale, oso ondo? Vale. A ber, ateatzen nahi zen. Aukeratzeko, kasu? Ez pasa, Eukitxo aukeratzeko. Bai. Atzenengoz Durangoko azokan, Kariz. Ja, tanik kanpuan, ja. Bueno, total, laurdenak inazekoa. Venga. Itxain. Bueno! Honek laurdena di. Laurdenak. Ai. Baina ja bat Laurdenak ez esan dio, eh? Altuago jarri daiteke? Bai, a ver. Eta laugarren eta azken laurdena. Vale. Bajaitxi. Eta orain, lehen kanpaia. Ai, ama nerviosena. Bat, Zuengatik. bi, Zuengatik. hiru, Osasuna. lau, Dirua. bost, Maitasuna. sei, Humorea. Azurre duke, tio. zazpi, Entretenimendua. zortzi,
Da igual. Bederatzi. Mm. Hamar. Tensio! Ni makina bana izan. Hamaika. Hamabi. Honena naiz ni. Urte berri on denari! Ni Feliz urte barrion! Eso no se ahoga. Berriro geratu zaite. Ez que makina bana izan. Tio, nik aurrek urdin dana janitxun. Aurten ez, tio. Nahi zu errepikatu? Ez. Ez, tranquil, esto itxas nahi emezten matze. Gaur ja erdi betaga. Urte berri Urte barrion kariz. Urte berri hon, neskak, urte berri hon entzule guziei. Más mejor. Eskerrik asko, beste kanpaikada batzuetan, egiten ditugun 3. kanpaikadetan gurekin izatagatik, eske dauzkat hemen 7 match. Eskerrik asko, benetan, Hamsterra bezala. hasieratik guaz egotearren, ze etapa danak bizi zeitxue gure entzulik, bizi zen dabe, ekuaz entzute zanetik YouTubeen Wow, gauzen arte, orduan hori nahiko pazientzia eukitzi da. Eta, egixa, nahiko pazientzia eukitzi da. Zer? Oian ez gara egiten du. Oian, ez ema zabarrezka. Ez que etxetik indezue aldaketa. Ekuaz entzuten zen. YouTubera? Berriro, Oian nahi dio YouTubeen egonagatik ere, oraindik ekoaren. Parentesi bat. Bai, ekuaz entzutetik YouTubeen barriro ekuaz entzun arte. Baina badakite, oiek izan zirela akats Akats batzuk. tekniko batzuk eta ja horraz ez dugu jarraitzuko. Eta honaz esan... Bueno, igual urtarrileko atalen bat oraindik ere akats horrek. Bueno, bardin da. Igual konpontuko gu. Bakarrik esan kariz, espero gulo zioen urtibe obi izen edo txarra izen, oingu obi izango dala. Eta zuei be desidotzugula urte honena. Entzulearen galdera. Orain egin behar dugu gauza bat, atal honekin edo gai honekin zer ikusi handirik ez duena, baina da entzularen galdera erantzun. Ja, Erantzun behar dugu Iñaki Rubioren galdera, Vale. berak galdetu digula hurrengoa. Ez zaituztet ikusi? Hemen nire galdera. Zure bizitzaren serie bat egingo balute, zein aktorek interpretatuko luke zure papera? Nik argi daukat. Nik bai. Eske munduko aktore honena eta munduko tipa honena Itziar Garmendia. Ja. Igual hori ni gehiago, Zu baino. Ez dauka zure antza. Baina antza izan behar du ere, bai, no? Fizikoki. Ez. Fizikoki Hombre, bidaben bat. Sería lo suyo, no? Ba, ez dakit ze Edo? aktorek eukialdaen fizikoki Gure bide itxuria bizitzako- izan kariz. Bueno, osesan nahi... Osa, pak kompleto, izaera, antza, uste duzuena. Porque nik aukeratu duana ez dut ezagutzen orduan. Ostras, ba, ez dakit ze... Osa, nik ez da zentzu hortan pentsau. Nik pentsau, ez. ondo jauztak. Osa, nik de hecho pentsatu dut Xavier Matxain, dala nerekin taen ikastan nahi dan, izango euskal aktore, eske harrituta geratuko euskal herria mutil horrekin. Dala, pertsona zoragarri izati ez aparte, makina bat. Baina zeba interpretatuko luke zure bizitza? Ze izango zen nere bikotia. Nere bikotian Markel interpretatuko zuen. No estoy entendiendo nada. Ne buena ezer lortzen egin. Nere bizitza interpretat, oza, nere bizitza. Bai. Eta nere bizitzan daude lagunak, bikotiak, Vale, oza, berakingo leukela zure bikotian bai, papela. adibidez. Vale. Eta ni izango nintzen, ba, ni. Osa, ni aktore izan nahiko nuke. Pero eso no vale. Es que horrek ez du balio. Eta galderin bere indau. Vale. Kasu hortan, ba, a ber, fizikoki itxuri uki badau, eta nire itxuri uki badau bestelan, eta ez dakiz zer da dakiz zer, ba, momentu hontan etxat okurritzen, inor. Nik zuri jarri dizut Hilary Duff. Eta zuri pentsatu nuen zera, tipa, zure antzekoa dena. Zeba Hilary Duff. Phoebe, Friendseko... Britten, el show de Britteneko tipa. Zeba Hilary Duff. Pues ez dakit. Bueno, total, galderi erantzun Aitzizu? eratu dakitxe gora bera. Zuk ez dezu esan, zuk esan dezu. Maria, oza, maneri ez da, importa. Bai, Aitziber Garmendia pentsauet, ez que lehen zazu eskori niri, no? Vale. A ber, nik aukeratu dut, segun fizikokaren zerbait, zerbait behintzat antza eukitzea, eta gero pertsonalki, nor uste dudan, egingo lukela ondo. Eta jarri dut, Freya Alan, zesaten didate, superantza daukagula, bai, nire ustez apur bat, bai? Da, The Witcher serieko tipa rubia hori. Bueno, serian ez dakitze hileko lara daukan. Bai baukezua ire bat. Bai baukezua. Kaletik? Clara Galle, beitu.
Ez dut pentsatu hortan. Oh, pues novio oso guapoa dauka, Cara de Levintxo, Bai, de la bai. Oh, Guapísimi. Baina personalidades ematen duela como loquita. Osea, como... Asko bizitakoan ikustet igual. Vale. Bai. Eta, bueno, queerra da ere, osea, ustut lesbiana edo bisexuala dela. Orduan, zentzu hortan ere bai. Eta, listo. Gero jarri dut Margot Robbie, baina hori da amets bat. Me Osea, encanta, me encanta. Hori da puta Ojalá. amets bat. Zabez da ezagutzen. Ba, igual pixkat horren itxuri daukezue. Sí. Sudurrin. En el blanco del ojo. Sudurrin bai. Que va, que va. Bisa Da? zuelan sudurantzerako. Jarriko nuke ere bai, Oh. Emma Stone. Oh, la amo, me encanta, me encanta. Baina ez Bai. daukagu antzeko tasunik. Soña bueno, osa esan nahi... Es lo que hay. Es lo que hay, Bueno, es lo que total, hay. Kariz, Bai. gauzatxo bat esango zuet. Inkluso nire da, hobeto gu izeten baga gure bizitzako aktorik, eta urtebarrion danoi, urtebarrion ikusentzuliei, eta honaz ja datorren urten arte. Ez da kariño. Bai, eskerrik asko, azken atal honetan ere gurekin egoteagatik, urte osoa daramazuelako hortxe gurekin, berriak ere zaretenak eta geratzeko etorri zarenak, eskerrik asko zaretenak, Jesus, ez dakit izketan, eske emozionatzen. Bai, bakizu. Eskerrik asko gurekin geratzeagatik eta maite zaituztegula, sin más, beti Sin bezala, más, baina, betiko. bueno. Love, love, love. Bai. Maritxuri zuri ere eskerrik asko maite zaitugu. Kolaboratzaile honena, eta lagune eta dana, oza, munduko honena, za? 2024ko gonbidatu guztiei ere eskerrik asko, super plazerra izan da, eta etorriko zaretenoi ere bai, eskerrik asko, eta oiane, nola ez, hortxe dagoelako kamera mikro atzean beti, lan da lan, hau 7. aldiz editatzen eta montatzen, Pazientzi Eskerrik asko. zela oianek, eta etorriko sarien gonbidatu danei, amene ongazuei itxe-itxen, txoko politonetan. Eta hau esan da, agur kariño. agur. Ayu.